Arratsaldeon ikusentzuleok, Euskotren ligarekin amaitu dugu gaurkoz, eta orain Ondarroako bandera dugu jokoan gizonezkoentzat. Euskolabel ligari dagokion 15. jardunaldia da, eta gogora dezagun dida batean nola dugun sailkapena gaurko estropadaren atarian. Lehen postuan, nagusi egundoko errentarekin gainera, Orillo, 164 puntu, eta 11 garaipen, bigarren Zierbena, 126rekin, bi garaipen Galipoentzat, hirugarren Donostiarrak, bandera bat eta 133 puntu, Orezko txandako laugarren ontzia, Bermeo Urdaibai izango da, bigarren txandan, Hondarribiak, Getaria, San Juan eta Lekitxarra, eta lehenengoan, Ares, Ondarroa, Kaiku eta Cabo da Cruz. Guazen protagonisten hitzekin. Egiza esan bai, beti epoka honetan galarrena batea tokaten da. Gaur nik ez dut uste hongo da nik bigarren txandan banderia, baina bueno, gu horretan saiatuko gara. Egiza esan, gutaukaun pikia Ondarroa, euren etxian banderia oztutia, politxa izango zen, baina bueno. Bai, nik uste horitzapen hona azkaula, baina bueno, hankalurrian lanian segi behar deu, ondo egea, eta nik uste guantxe temporadako momentu politena torrela, eta bueno, ondo gauda zika ikusiko, ze tortzen. Ez gaude itxututa bakigu azte buru nahin deula, Galizian aurreko aztekoa komentatzen, Galizian oso azte buru nahin genuen. Eta bueno, nik uste bilatu nahi genuna bilatu eula, horrek ez dune esan horren goian gauden ikan, baina bueno, mintzat lanian segitzeko gogoa eta ilusioa. Ilusiorik gabe, jai dago, Ibon? Bai, ilusiorik gabe. Dolariak ilusioa behar du, pertsonak ere ilusioa behar du. Bizipos pixkat. Aurrera egiteko, noski. Bueno, guazen eskifaiak aurkestera, dida batean, lehen kaletik Kaiku, Arrokero gaur, patroi lanetan. Hori da, Arrokero eta Txapas Elortegik, bueno, Bizkaitarran beste 3 aldaketa ere bai, Estriborrean Miguel Piñeiro sartu da eta Baborrean Ander Bilbao, eta berriro ere espalda Baborrean Suleiman Rau. Bigarren kaletik Ares arituko da, apalenen multzo honetan, puntu gehien Galiziarra hauek dituzte, Aresekoek, 59, Zuloan ordea, Cabo da Cruz, Galiziako beste ordezkari. Gaur lantzailea jarri izkigu, Pela ez botaz prestatzaileak aldaketa asko, Mikel, tosta aldaketak, esate batako Alvaro Gartzia, Ababorranketik, Estribor espaldara, eta alakoak, 5 aldaketa egin guztira. Hirugarren kaletik Cabo da Cruz, eta hemen behar bada ipagarria, Fajardo, kanpoan geratu dela, ez? Hori da, Martinez sartu du, eta nire kontutan behintzat, aldaketa bat, zarautzen, iruditzen zait bere arpegirik onena, erakutsi zuen Cabo. Bueno, eta laugarren kaletik etxeko trainerua, Iñaki Errastik prestatutako. Hemen ere, Zarauzko bigarren jardunaldiarekin konparatu alderatuta, aldaketa bat, Babor espaldan, hortxe ibiltzen ditu, Jonas Piroz, gozategik gaur aukera, Arkaitz Tailerorentzat. Eta berriro bikote arazoak, Laugarren kalean, ez da? Laugarren kalean berriro arazoak, lehen Donostiarrekeko patroiak arazoak izan du, Nikole Maroñoak, eta orain badiru Ondarrutarrek ere ez dutela ez da txaurkitzen. Bueno, Ibon, ia urteroko proposamen hori berriz ere bota beharko duzu da. Bai, ez da? Bueno, balizazalei, pertxantzeko bat, kertenen bat jarri, balizaz kateatzeko, eta gero dagokionari faktura, lan erantxo horregatik pasat izaiotela, baina behingoagatik konpondu ezatela hau. Itxasoan den bitartean, korapiloak eta marapilatuko baitira, txikotak balizaren inguruan. Ulertzeko moduan esan aldut, Mikel. Beste arazo batzuk konpontzeko zailagoa dira, baina honek ez dirudi zailenetako. Pertsa bat, kerten bat jarri eta egiten. Bandera txuria eta badoa! Hasi da jaun Andreok lehenengo txanda. Eta txeko treniroak egin du irtera, laugarren kale hartatik. Bai, Ondarroa eta Ares bigarren kaletik ari da goratu, eta izea 10 kilometrotik gora. Oraintxe bertan 12 kilometro, orduko, ekialdeko ikutuarekin, eta, bueno, Ibon, marea aldatu da, arratsaldea badoa poliki aurrera, ordu erdi pasa da, aldaketa izan denetik, eta antzematen da. Ohar bat, Mikel, marea aldatu da, baina orain korrontearen intentsitatea, eta hemendik ordu beterakoa, ez da berdina izango. Alegia, marea aldatu eta 6 ordutan, korrontearen masa erdia, erdiko 2 ordutan mugitzen.
nolabait ere masa guztioni mugitzen hastea kosta egintzen. Abio bera hartzen du horrek, ur jauzi bat bezala, eta horregatik sortzen dira, horrelako aldakera. Hau da, gaurkoari dagokionez, horrezko txandan izango du mugimendu handiena. Handiena, nabarmen. Mikel, eta beste zera bat, komentari bat ere egin egin, ontzi hauen inguruan. Sailkapena ia erabakita dago, eta, bueno, kabo maila galduko du, Kaiku playoffa bideratuta, baina Ondarroa, Ares, Lekitxarra eta talde hauek dagoeneko buru belarri Kontxako sailkapen estropada prestatzen ari. Bai. Eta ikusten ez duguna, aipatzean beti korrontari egiten diogu erreferentzia, baina ikusten ez dugun bestea da, prestaketa fisikoan, aste tartean, aste guztiak ez dira berdinak izaten. Lankargak ez dira berdinak izaten. Eta aste hau, eta hurrengoa dira, eta behar bada, aste hau, bihar bukatuko dena, egur pixka bat sartzeko aukera bakarra izan dute prestatzaileek aste honek. Are eta gehiago, ligak egutegi aldetik aurten Galiziarako bigarren buelta noiz kokatu duen kontuan hartuta. Hau da, oain Galiziara joan, gero Galiziatik etorri eta segidan zailkatze estropada, lehenbizi emakumena eta gero gizonena Kontxako ureta. Atxeden hartu behar eta bar eta bar. Aresek nola hanka egin? Kaikuri? Kaiku asko galduta gaur ere. Momentuz, hasierako 2 minutu terdian Kaikuk 5 segunduko galera badu. Kaikuri ere, segidatik guzti zaio, eguna baduen edo ez duen, Asmatzen duenean, irtera ona, txanda manejatzen du, edo, bueno, ilusotan hortxe izaten da. Vamos con 10, me dice Pendo, de acabar un poquito más. Vamos rebotando un pelín, en 2. Ondarroa luze asko. Zeharraunketa estilo ezberdin. Begira, non bukatzen duen Areseko hankekoak eta non hiruetak. Zenbat gehiago etzaten du. Bata bestea baino. Bueno, bien bitartean, azken aurreko jardunaldia gaur, KE bat ligari dagokionez, Bilbon, eta garaipena Zumaiak lortu du erlojupeko estropada, zeinako 2 multzo ziren, eta Zumaiak 20 eta 14ko denborarekin irabazi du Bilboko ikurrina, Villa de Bilbao historikoa, eta bigarren Santurtzi izan da, 3. Arkote, 4. Zarotz, 5. Lapurdi. Eta bekaldean, zailkapenean zuloan genuen Kamargo, 9. postua markatu du, Hondarribiaren atzetik, Hondarribia 8. 9. Kamargo, gero Astillero, Pedriña eta azken tokian Kastreña. Eta zailkapen nagusian, estropada bakar baten faltan, bekaldeko lehia hori horrelaxe dago. Deustuz, 9. 71 punturekin, salbo eta libre errenta handiarekin, 10. Hondarribia, 52 puntu, playoffera joango litzateke, baina urruti utzi du, nolabait 7 puntuko koskarekin, jetxiera automatikoa. Eta jetxiera automatikoa bihar erabakiko da, Kamargo eta Kastreñaren artean. Bia daude 55 punturekin. Bat playoffera doa, bestea zuzenean, Atzetik bukatzen duena, KE ligara, Zulora. Bihar izango da hori, arratsaldeko 4etan, gogoratu, temperatura handien eraginez atzeratutako jardunaldi hori da, bihar jokatuko den hori. Ba, zorionak, Zumaiarrei. Bai. Xanet Jimeno, Miguel. Eira nola dara mantrenerua, Utxuro batean eroso, indar gutxi eginez. Oso luze arraunean, Ondarroa, Hor momentuz bere alderik unina erakusten, nire ustez. Zeraria pronto, una es Larrañaga, begira Ares nola joan den. Asko, nola bestu gabe. untzierdi bat pasada. Ares. Hainbeste lan eginda gero errenta kareletik bota. Ondarroak 5-0-8, Aresek 5-0-9, Kabok 5-10, Kaikuk 5-15 estropadaren lehen laurdena egin eta gero. Nabarmen olatua, estriborrankatik, hanka olatua nola sartzen den, kanpo kaldean. Kaiku bere ez du gazmatu, 9 segundora. Bai. Bueno, eta Bilbon,
gizonezkoen estropadaren aurretik emakumeen lehiere jokatu da. Hemen bai azkenengoa, Eteligako azkenengoa. San Juanek irabazi du. Eunenekotan, hemen bezala, han ere eunenekotan erabaki da estropada. 10, 52 eta 51 San Juanek eta Zarautzek 25 eunen gehiago. Bigarren Zarautz, hirugarren Kaiku, laugarren Ondarroa. Eta zelkapen nagusian, Zarautz izan da txapeldun, 126 punturekin, San Juanek 125, biak playoffera joango dira, eta hirugarren tokian, Kaiku, laugarren, Ondarron gaudenez, azpimarratu beharko dugu ba, Ondarrutarrak eta 5. Bilboko trainerua izan da lehia horretan. Azken tokitan, Portugalete eta Camargo. Horretxasua mugitua dago. Bajua, baina mugitua bai. Hasi da kolorea ere pixka bat ilunagoa. Eta olatua batetik, bestetik. Narratxa. Eta bikote, Ondarrutar untzi mordo bat hemen uretan, Ondarrutarrez josia eta guztiek berbera esaten, Bada ez bada, txanda irabazi, badakizue. Orain 3 urte zer gertatu zen hemen etxeko traineruakin, eta esperantza hori mantentzen dute. Getariarrak ere ez daude, lehen urteko garaipena hasteko. Gainera hemen irabazi, eta biharamunean, bihar bezala xe, herrian, eta herri izan zuten. Mikel esan hori, Kaikurekin nago, harrituta edo penatuta. Bueno, nik uste dut Kaiku buru belarriari dela jadanik playoffeko kontuekin, Badaki zer datorkion, eta... A2, baina emaitza hauek ez dira lagungan. Ez dute laguntzen, hori argi dago. Errendimendu honek... Hori argi dago, ez du laguntzen. Bai, hor begira olatua, estribo rankatik nola sartzen den. Bizi arraunean 40 pala da, zera, Ares. Playoffa aipatu dugu, eta, bueno, badakigu ikusmin izugarri izango dela, besteak beste Kaiku eta Santurtzi izango dira hor, aurrez aurre, Arkote ere bai, ilusio handiarekin eta gogo handiarekin, eta Galizia aldetik, oraindikan, bueno, bi estropada falta dira, baina bata Kastropolen orantxe, jokoan izango da, Asturiasko printzearen bandera klasikoa. Gaurko marearekin ez da bakiru izango. Ez da giro izango. Marea bizi hauekin. Bai. Oikera garri zabala baita, itxasadarra ura. Pribadio inguru. Bai. Bueno, txapela 98 puntu ditu, txapela etorriko da, emakume eta gizonekin playoffera, baina kontuz datu honekin. Bigarren tiranda 97 punturekin eta Meirak 83 ditu. Bigarren postu hori, oraindik ez dago, erabakita, ez da gutxiagorik ere. Gaurkoa eta beste bat. Ondarroak arezi, segundotxo bat, Kabo Seira, Kabo nahiko txuku gaurko honetan. Bai, badirudi hor dabilak aldaketak egin, eta arraunketa pixka bat asentatu, luzatu ezkeroztik, bueno, beste maila batean ari dira. Bai, Kabo aipatuta, Kabo automatikoki bera joan da, horrek beste kalte bat ere ekarriko dio, arraun elkarteari. Hain zuzen, Kabo da kurzen B11, Galiziako ligan lehen mailan ari dena, jetxe egin beharko da. Galiziako bigarren mailara, hau da, 3. kategoriara, jetxi beharko da. Ezinezkoa delako, arraun elkarte bate maila berean, bi traineru izatea. Gauzak okertzen direnean... Claro, okertzen dira, bai garaitan. Bat abestaren atzetik dator. Orain erean, 3. 4. kaletikan, barrurantza irian datozela iruditzen zaite, Ondarroak hartu du izugarrizko abantaila. Eta Kabo Aresen gainera etorri. Bai. Lan erditan Ondarrotarrak, hor da Antiguako ama. Zabaletanketik, Arrobiko 9. Bai. Arazorik gabe, ziaboga. 10 eta 10 Ondarrotarren denbora, lan erditan. Kabok maniobra nahiko irekia, segunduren bat joan da horkareletik. Arezek 10 eta 15, Kabok 10 eta 18, orain Kaiku 10 eta 30 zestauko entzat. Giro tristea izango da orain, Bizkaitarraren tosta horietan. Bigarren txandan, 20 segundo galduta, eta lanerdiak falta. Eta azido-laktikoa belarritatik ateratzen dela. Hor, kirolariak
gorputza, mutur horrera eramaten duenean, motivazioa pixka bat jaisten bada, askotan, intentsitate honeko esfortzuari zerka usten dio. Motivazioak, gogoak, bihotzak nahi baldin bada. Hori erortzen bada, eta gehiago, talde lanean, eta hau bezala amairutua zenean. Nahikoa da, bat, erortzen aztea, domino bezala bata bestearen. Bai, ze gainera, bestela ezin izango genuke azaldu Kaikuk estropada batetik bestera dituen gorabera hauek, ez? Kaiku ari da egun batzutan maila honeko lana egiten. Oso ona ematen, oso ona. Eta segidan azaltzen zaigu hemen da estropada erdian 20 segundoko galera zure txandakidekin. Kaboregin 13 segundo galduta. Beno Ondarroa ongi, oso ongi. Bai. Txanda menpean hartuz. Bueno, ondarrutarrek gainera badakite kontxa osteko estropadetara ez direla helduko, alegia. 9. eta 10. ditugunak zailkapenean, urrengo asteburuaren ostean, hau da Galizian izango diren estropaden ostean, bai Bueun larumatean eta Arezen igandean, 9. Ares dugu orain, 10. Ondarroa, bi hauek zikloa horra amaituko dute. Aresek bere etxean festa eder antolatuko dute eta posposik esango dute. Bueno, orain festa eder bat eta kontxari begira buru belarri. Eta Ondarroak beste horren beste egin beharko du, ezta? Helburua orain 10. bukatu beharrean 9. bukatea. Aizu, hori hor geratuko da historiarako eta hori da erronka bien artean, ez? Ares eta Ondarroaren artean. Eta irailaren lauko hitzordu hori prestatu, Donostikoa. Nabarmen. Bueno, Ondarroa joan eginda eta nola gainera, errenta ederrarekin. Irudipena daukat, Mikel, barrurantz, 3. eta 4. kaletik, batez ere oso ondo datozela. 2. estropada erdian, Saturraren aldera, zuzentzen direnean. Bai. Donostiarrak egin du, emakume lehenengo txandan, gero Arraun Lagunak bandera hortxe erabakita utzi du, eta orain ere ikusten dugu hortik Saturraren aldetik, 4. kale horretatik Ondarroa ondo ari dela moldatzen, batipat bueltako lanean. Gaur gutxitan bezain ongi ikusi dezakegu nola gurutzatzen diren. Ondoko itsasoa batetik, orgoitik, eta bestetik ekialdeko haizea. Eta ekialdeko haize honek normalean baldintzak berdindu egiten ditu, kalen arte. Eta gurutzatuta belaunaldiak ere bai. Hau Arraun elkarte batean ze garrantzitsua den. Ikusi ditugu bi hankekoak, Unas Zabaletak astea, Asier Irueta, kapitain veteranoa horretik. Horrek nolabait joskura horrek, ematen dio segida bat, jarraipen bat, transmisioa, ezagutza, dana doa hor. Tori, Zuzara odol berria, nire laguntza osoa izango duzu, jakintza, 10 urte barru zuk zer egin behar duzun ere badakizu. Atzetik datorrenari, hori eskaini. Izi Arraunean Ares, Ondarroa 35 palada pasatxoan. Launeta, Irueta, ze estilo ezberdin, Poletak behar bada urrutixeago, behar badari gabe urrutixeago. Korputzaren nolabait bultzada lagundu, pixua atzera luzatzeko. Esplosibitate gutxiagorekin nahi baldin bat. Erraminta noski horretarako egokitua. Gaur egun klubak ikusten baditugu, horren txamponaren bestaldea Donostiarra izango genuke. Esate baterako. Eta erramintak aipatuta, inoiz aipatu dugu, Mikel, hainbeste urtetan, aulki mugikorreko munduko txapelketetan eta bar, Arraunen neurriak publikoak dira, publikoak egin behar izaten dituzte. Guztiak jakin dezaten, zepalankarekin, Arraunaren zeluzerokin, dabilen tripulazio eskifai bakoitza. Juntzaite, Ibon, Euskola Beligako kluben urrengo batzarrera proposamen horrekin. Ez nesgongo. Egira, Ondarroa aurretik, ongi, Xanet.
15 eta Kabo ere 43. zoragarri, Kabo. Kabok 15 eta 49. Kabok aurre hartu dio Aresi. Xelebre baldin bada ere, aurtengo ibilbideak ikusita. Bestea esango dizut, eta kasualitateetan ez du sinisten ikarraunean. Kalearen baitako Bai, zerak, bai. Lau 3-2 Aresek 15 eta 53, eta ia minutu erdiko atzerapenarekin Kaiku, 16 eta 11, hirugarren ziabogan zestaokoentzat. Uste dut Kaikuren atzerapen karagarri honetan kaleak ere baduela berez eragina. Minutu erdiko eragina? Ez, noski. Baina berea bai. Zazpi segundo orain, Ondarroak Kabori, eta Kabok 5 segundo Aresi. Ondarroa 3. kaletik nola datorren. Eta gero nik izan behar banu, luze erditik aurrera, behar bada baborrari helduko dio Sanetek. Eta beste guztientzat, egin beharrekoaren Bai, nolabait erakusle oso zorrotza, etxeko trainero ikusten duzunean. Hori egiten, badakizu. Aresek olatu hartu du, Gaur ikusten dugu nabarmen. Bai, 3 segundu jandizkio, dida batean. Bai. Eta lankideok nik neuk ez dut ikusi, baina aipatu duzu etxeko trainerua. Hemen ontzian ditugu marinelek aipatu digutena da entrenatzailea, Ondarroako entrenatzailea Errasti. Arrigorri ostatu pareko bide horretan ezartzen dela, estropada eremua goitik ikusi, eta behar bezala gidatzeko bere trainerua. Esango dizut, Eritz, antxe hartu dut kafea, eta harrigarria da, hor, errepidea datorren, miradore horretatik, zeinen dotore eta zeinen zuzen ikusten den estropada eremua. Orain ere, jendeko harrila erra da hor bertan, Bai, ondartzan ere, Mikel. Bai, ondartzetan. Ondartzetan. Bai, ondarrun eta baita ere Saturreran. 6 segundo eder, Ondarroa Kabo da Kruzi. Ares amarrera, Kaiku 33. Hasi da baborrari heltzen, Xanet Jimeno. Erritmoa aztertzen badugu ere, begira Kaiku, begira Ondarroa, eta begira Ares. Bai, gota dagoeneko Kabo eta Ares. Bueno, zorionak Kabokoei, gaur aspaldiko estropadarik, onena osatuko dutelako, eta itxura batean erori gabe. Emaitza hona behintzat, bai. Zeirio metro jaun Andreo. Lehenbiziko kale honi, Mikel. Eskola Beligako txanda bakarra ikusita tardari zoazten ari naiz. Bai, urrengo txanda lehen kaletik San Juan arituko da, eta horrezko txandan Bermeo. Kabo, 5 segundotan, Ondarroaren abiaduran dator, azken luzean. Hori ez da kalearena, ¡Vamos ahora! ¡Vamos ahora! ¡Sigue! 2 minutos, Cebolla. ¡Para! Dagoeneko gora Ondarroa, Haizea orain egon kortu da, 10 kilometrotik gora, 11 kilometro orduko. Bai gora, Antiguako 10. Eta meretzi, orentxe. Bueno, tartea berriro handitzen ari da, Antiguako 10, Kabori 7-8, Aresi 13, Kaikuri 38-39. Ba, orain ere begira, hortxe joan da, tarteak egon kortuta 3 minutun barrurantz, eta azkeneko minutu terdian orain ari da. Hemen gora. Nabarmen gainera. Osik izango da gaur Errasti, alde batetik kalearen laguntza ere badu, baina bestetik etxean, zaleen aurrean, mutilak, baila ematen ari dira, eta horrek asko balio du. Eta oso itxuroso arraunean. Bai. Zomo Zabal, Jana, Zidiondo eta Abar, zeinen ongi ari diren bukatzen. Eta ze inongi ustartuta dauden gazteak eta veteranoagoa. 10 segundo, orantxe, Ondarroak Kabo da Cruz. Boskarrenera, bai besteak ere, Bai. Kabo ere bai, eta Ares ere bai, eta Kaiku ere bai. Danagoa. Hor daba, Antiguako 10, zaleen txalo artean, bai Ondarroa.
20-45. Hortik helduko da orain Cabo da Cruz. Cabo, bai, 20-56. Begira, rokero. Hirugarren Arede. 21-0. Kaiku ere boskarrenera. Bai, estropada eremua zeharkatu, taruntza doaz. Bizkaitarra ontziarekin. Metroko burua dexente handituta, baina ordoa. Boskarrenera sartuko da. Animo, kaikutarrei ere. Bai, bai. Ordinaz ez daukoak. Bai, kaiku. 21 eta 30. 48 segundoko atzerapenarekin. Erreferentzia beraz, bigarren txandan arituko direnentzat, Ondarroak markatu du 20 eta 45. Orain, Merkatal aholkuak. Arratsaldeon berriro ikusentzuleok. Hauxe da lehen txandak utzi diguna. Ondarroko 41. Banderaren bila ari diren ontzien artean. Lehenengoz Ondarroa, etxeko trainerua 20 eta 45. Bigarren Cabo da Cruz, 10 segundo gehiago erabilita. Hirugarren Ares, 19, laugarren Kaiku, 47. Zurea da hitza Eritz. Xane Jimeno, ondarrutarren patroia du gurekin, Xane zorionak eginiko lanagatik. Eskerrik asko. Aize handirik ez, korrontea bai, gaurkoan. Sufritu duzu, Majo, korrontearekin gaur. Bai ez, azte barrun beuri asko jau, da batetik mutrikutik lekitxoruz dakizton korrenta, da beste batetik usolara ez, errekatik uraskora bajaten, da horrek gaur asko suponira, guztu, eta asite baino gehiago gaur korrenti gehiago suponira, bai. Bai, kalearekiko pentsatzen dute bai, bueno, konparatuz, ikusi dugun eskek laugarren kale horretatik arraun ongi egin dutela, baita zuek ere, bueltan Saturraneko errekatik sartu zara, zergaitik, olatua bila, ze bilatzen zuen patroi honek? Bai ez, ziabogatik urten dugu, askan ziabogatik, eta botaten gatxun lekitxoa esagerau, da janean apuntaten asko, 5 igual tolero ni paseta erutz. Me bueno, geldik junga, da korrentik asko eta eman popi, me bueno, nintzat olatuk Saturran erutzen dago hemen askotan, eta hausia aprobetxau izalak usiro eta hausin jau. Xanet, etxeko estropada, txanda irabazi, 9 arrobiko, Irribarra bai bintzat. Bai ez, jo geixazileik eskatu, askanin betitxik amezturoen lekure hau, ondarru bandeira zioanen be gubantxon ginen, da honke goti trainerun da jentik gauri animaten hoti oso emozionantire eta oso pozik. Eta badezpada txanda irabazi, hemen edo zer gertatzen delako? Bai ez gaur ez da iso pasako, baina bueno, txanda irabaziru eta momentuz lehen gebuz, esan jongo abiskat. Zerena, Xanet. Eskerrik asko. Xane Jimeno, bueno, momentuz saio ongo gara pixka bat. Nahiko esan du, zenbat iratzen duen kanpo kaldean lekeitu aldera, eta gero hemen barruan, Mikel, nola Saturraren aldera, nola markatzen duen. Alegia, eremua ez da homogeneoa, alegia, eremuak bere zatiak ditu, eta, bueno, hor, kalen artean, alde handia dago gaur, kalen artean. Bueno, guazen aurkezpenekin. Bigarren txanda honetan lehen kaletik, San Juan eta Joseba Fernandez gaur kanpoan utzi du bere burua. Bai, eta mugimendu asko, batez ere baborrean begira, Adur Mitxelen lanketik, Irigoien espaldatik ekarri du bigarren tozara, Eskribano hirugarrenean sartu du, Oiar Mugartza aurrekalaretik espaldara, eta estriborrean ere, Artzaliuz errekuperatuta bigarrenean, Markel Perez, Joseba beti bezain, mugimenduak egintzale. Bueno, mugimendua baita ere Hondarribian, Ontzierdian, Istriborretik Telmo Bald eta Baborren Osertz Larretxea. Demoraldian zehar, behontzian aritu direnak. Gaina noiz, da behontziak oraindik matematikoki. Bai, ala ere oso ondo moldatu dira, baina apostu garbia, Mikelena, Orbañan Osena, eta horretaz gain, Jokin Rodríguez, Xabi Salaberria eta Eneko Irido izartu dira. Hirugarren kaletik ekitxarra, hor duzue kuadrilla, Istriborren gaur, hirugarren tosta horretan Urizar. Eta beste ere asmatuko zenuke, noldan Mikel. Biak, hirugarren tostan, aldaketa danak aurten harrigarria, zertzalde. Hirugarren tostan eta espaldan, eta zera berdinak, arraunlari berdinak. Bai. Hau ere,
zehar edo zuzenean, Eta lauari begira. laugarren kaletik Getaria, eta Getarian digarria iruditu zaite hankekoak eta ibili da aldatzen, eta azken estropada egoki hoien ostean, hemen dira berriro Manterola eta oso Gomez. gutxiari da egiten Larrañaga, iruditzen zait, Orio alde batera utzita, Bai. sasoik punturik betenean dagoen taldea hause dela. Ez dakit, non daukan nik aurtengo esperantza honek langa, Eta gaur kalea, kale hona duga. Bueno, kalearen zailtasunik handiena ez da txartzea da. Bai, eta pentsa, eskuin atzaparrean. Bai. Bandera txuria, Erne, gorri berdea. Ante. Dita. Epailea gaur zorro, zabi. Bai, ala hobea. Bueno, ba. Parean laurak. Minutu erdia bete gabe oraindik. Begira, 47 paladan oraindik Getaria. Eketxo 42 gainerakoak 45 paladatik gora. Ira Getaria eta Hondarribia branka aurretik sartuta. Eta Ondarroaren demora markatzen, zango dugu San Juan eta Lekitxarra hasiera honetan. Haizea orain, une honetan 10 kilometrotik bera, 5 egonkor, haizea egonkor. Hor egonkor ez dagoena, beko turbina. Bueno, Getaria eta Hondarribia estropadaren burua hartzeko asmotan hor lanean. Bi segundoko atzerapena Lekitxarrak eta Pasai Donibaneko arroxek. Minutu erdia osatzerako, ia treneru bat, hori itxasuan eta ederki antzematen du. Aurretik duanak bezala, atzetik duanak. Argi, xanetek kiragarri eskertzen ditut patroien. Bai. Oso argigarriak dira geuretzat ere estropak ikusten jarraitzeko. Zer egiten du. Patroiak ez duten korronteak sentitu egin du, edo aurreratu egin behar du, edo tankera hartu, alduen alegia. Lehen txandan haizeak izandako bataz-besteko abiadura, 9 kilometro orduko. Hau da, emakumeetan lehenengoan 5,5, bigarrengoan orozko txandan 6,6. Orain gizonezkoen lehenengoan 9 kilometro. Hor Miguel Ohar bat, barruko kamararekin, Getarian, handi etxaniz iruditu zait hirugarren tosta estilo horren. Geuri zerrendan, geuri nondako zerrendan, Otorra Sagasti Andoni, Bueno, ikusiko hala iruditu zait. ea aldaketaren bat izan den edo. Egira, San Juan, 5 segundo galdu. Bai. Utzikarak ematen dizkut nemiziko kale honek. Ondarribiak egitera, ona, bigarrenetik, beste askotan bezala. Ondo izea, hementxe, azken orduko aldaketei begira, hande etxaniz. Barne abisua jatzoten dugu batzutan, gaur ez, eta baina... Eta iraola sartuko zuen... Zerrenda, hementxe dugu, iraola espaldara, Jokin iraola espalda. Otorra Sagasti, kanpoan. Hori da. Estilo horrean nola begiratu duen, Joseba Munarrizek. Lareundik gora estropada honek. Erne eta Ababorren ere bada aldaketa bat. Alkorta, Donostiarra, laugarrengoan. Aristi Muñoz Estriborretik eta hor Mercader kanpoan. Egon, eta Martin Errekondo ere bai espaldan. Eta Mila Diez lehorrerako. Sigue, Pecho! Sigue, Pecho! ¡Va! Getariak Hondarribiari bat, Lekitxarrari 5, San Juani 8. Zikinuneak ere bai, Hor ikusi dugu ama Guadalupekoaren branka, Bueno, beste dato bat ere bai, Lekitxarra eta Ondarroa, astero elkarrekin direnean eta hortxe, mokoka, orain urrengo txandati Lekitxarra, Ondarro baino 2 bizkorrago. Une honetan 3 segundo bizkorrago.
Ritmoan paladat biziago joz, estropada buruan doan, Getaria Hondarribia baina. Ahí vamos, Tea. Guatzen, hoy. Va. Sí, vamos de final. Uno. San Juan Darrei animo. Euskal Etxarra egokete zuen. ¡Oire! ¡Sigue al suelo! ¡Ataque olla! Horantxe balizaren bila. 80 metro. Honei, atake orain iman behar du estra hori arraunlariak. Lekitxarra ere, aurreko txandan ibilitako Ares baino bizkorrago. Asko ateratzen ari dira treneroak hankan kaldean, korrientearekin. Aizpuru eta sabe pronto. Getariak ongi oso, baina Hondarribiak ere. Biak txukur. Lekitxarra ere bai. Epa, balantza hor, San Juanek. Getariak 4 eta 58, Hondarribiak segundo bat gehiago. Lekitxarrak 5-0 San Juanek 5-0. Hau da, San Juanek aurrez txanda irabazi duen Ondarroaren denbora markatu du 5-0. Maniobra ostean, Getariak Hondarribiari segundo bat. Lekitxarrari 7, Pasai Donibaneko Arrosei 11. Eta izea 10-etik gora, 11 kilometro orduko. Lekitxarra sartuko alda, hor, Getari eta Hondarribiaren arteko porroka horretan. Nintzateka harrituko, orain poparean hor, xaguak eta enpara hauek pare bat olatu kateatu eta... Indargunea hori da. Bai. Ekarrita segi. Hori. Cristo en estropa. Síguelo en esta ola. Coge esta ola. Agartzazua zurmen diorma zabal palt. Kolaz da irido iztru horren. Va. No vamos a... Esta es ola de final. Ekarri. Bukaren ez da presari hori behar du ontzi bat. Ekarri. Baina polita, Getaria eta Hondarribiaren artean. Getaria laugarren kaletik. Arrantzan ari dira, Ibon. Bai, eta hor bi kontu batetik azkeneko estropadetan aurre hartu die Getariak, Hondarribitarrei, eta hor zukontzentzean hori horre egoten da. Eta bestetik guztiedakite orain poparean handik, alegia Gipuzko aldetik, laugarren kaldetik, azkarrago datu zeta. Hori horre egoten da, Zamorroa bezala Hausnarrean. Bueno, aurreratuko diegu, gure ikusentzulei, Orezko txandan lehen kaletik bermeo izango dugula, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Orillo eta laugarrenetik Zierben. Getariak bigarren segundoa, Bai, 2 segundo txo. Egira unez, Lekitxarra eta Ondarroa orain burruka horretan ia parean, segundutxo bat tarteka Lekitxarraren alde, agertzen zaigu pantailan, orain bi. Begira aurrean nola daman, toblero honetara, puzgarrietara enfilatuta, nabarmen, Olatu hartu, olatuak hori eskatzen dio. Eta horretxekin joango da, hori askotan gero, ibilbideak eta ikusitakoan, orain txeda momentua nola esan duen. Eta aurre eramango du, 9. kalera enfilatuta behar bat. Bai. Baina metro gehiago, baina abiadura handiarekin. Oso bizkur. Eta ala ere 2. kaletia, ator Getaria, Hausten ari da txanda, Lekitxarra 13ko atzerapenarekin da, San Juan 17. Beste komentario bat, egiteko Mikel. Bota bat. Ibai Zabalera joaten garenean, askotan, kale diferentziak eta hau da, keragarriak. Han ikusi egiten ditugu, joan aurretik badakigu. Nei gaur hemen etzait iruditzen, kaleen artean, Ibai Zabalen, Portugaleten baino diferentziak gutxiago dagoenik, gehiago esango dut, gehiago. Baina ez ikusten, askotan. Han nabarmena izaten. Han oso nabarmena da. Oso nabarmena da. Eta joaterako, orain, antzeman diegu, gaur hemen zerrari den gertatzen. Demiziko kale hori zer den. Hondarribi ongi, usten, Bueno, tira dizuari. 4 segundoko galera badute. Rolaturen batekin hanka egin du. Oparian Getaria ikaragarri dabil, azken aste hauetan. Ikaragarri.
Silbeti veteranoa posik izango da. Bai, eskumineak, hemendik. Elkarrizketa Bai, gauza susantizkigu. Bai. Batetik, patroia, inoren inbidiarik gabekoa. Bai. Kutsilua beti soinean eramaten duela ere bai. Eta garrantzitsuena ikeragarrizko poza ematen diola, estropadak ikusteak. Eta noski, herriko talde irabazten ikustea, horrela ikustea. Jakina. Ba, holako sale guztiei, Mikel, eta batez ere adineko eta eskumenak hemen. Hemen gure bezarka. Bai. Behar ditugu. Oie denak. Haien begietako tiztire ikusi eta poza ematen dugu. Ikusgarri asko gozatzen dugu horrelako komentarioekin. Bueno. Ordagetaria lan erdita. Kateatu du besteren bat, Una xekolatua. Ondarribiak orain. 9:48 eman diete Getariarrei, Hondarribiri 10-0-2. Orantxe Lekitxarra. Ondarroaren atzetik, 10-12. 2 segundo gehiago. San Juanek 10-17. Aresen atzetik. San Juanen inguruan zer esan. Kale batek hainbeste baldintzatzen duenean, emaitze eta animo eta kirol honek hause duela, onerako eta txarrerako. Ez dala igerileku bat, baldintzak ez direla berdinak izaten, eta ondo da egitea. Hause duela, trenero estropadek hause dute. Bueno, San Juanek helburuak, naiz eta liga ziran lesioekin eta oso aldapa malkartsua izan, askar itxuratu zuten, sailkapenaren erdian dira, 7. 72 punturekin, eta galdetu gabe badakigu zertan ibiliko diren orain, Kontxan, postu hori, ligan duten postu hori, Kontxako zelkatze egunea mantentzen duten, ez da, Ibon? Bai, horren bila joango. Hori batetik, itxu. Epe motzerako helburu finko bezala, eta bestetik, lanean segi gaur ere, arrobiko arrainlari mordo batekin, Joseba Fernandez, eta aukerak ematen gaztei, eta bar. Gaur 11 arrobik, gaur. Hausart alde horretatik. Segundo, Getariak Hondarribiari. Bueno, Lekitxarra, San Juan baino, 6 segundo bizkorrago. Haien arteko lehiari begira. Elkapenean. Bai, hortxe, puntua gehiago dute San Juandarrek, eta... Baina, 8 horiek izango dira. Aurrezko txandako Orio Zerbana, Donostiarra eta Bermeo, eta hauekin batera, Hondarribia, Getaria, San Juan eta Lekitxarra, Kontxaren osteko 2 estropadetan, Bermeon eta Portugaleten, aurtengo Euskola Beligari arremate emateko jardungo direnak. Begira, nola mugitzen dut, Eta girature egiten titarea bezala. Ara. Baborrei, kanporantz eskatzen die. Bueno, Getariarrentzat badakigu oso hartu eman ona dagoela entenatzaileen artean, eta nola neguan ere egiten dituzten elkarrekin entrenante batzuk, eta Lekitxarrekin, eta baina azken urteetako Hondarribia ikusita beti aurretik, orain momentu hontan, esperantza trainerua lehiaketan aurretik joate hori oso baliotsua da. Ta kirola osotasunean ikusten badugu hori aberastasun bada. Getaria, esango dut, aro modernoan, pasaden mende hasierako Donostiako banderak eta utzita, beharroa da trainerurik azkarrena, urtengo izango du. Begira, hor nola da bilenik, berriro esango du, Getariari, datornari begira, Orio, aparte utziko, nahi baldin bada, errespeto osoarekin, langarik ez zion ikusten. Kale hon batetik, eta sorte pixka batekin. Eta Hondarribiaren inguruan zer esan, 5. sailkapenean. Beraiek aitortua, ziklo aldaketa, badakigu, ze mugimendu izan diren, ze paja garrantzitu izan diren, etxe beste bat, aldai bat, egiazu bat, ondikola bar, eta bar. Bueno, 5. sailkapenean, gazteak sartzen. Oso denboraldi egokia egiten ari dira. Oso duina. Gertatzen dena da, hauek bizi izan duten. Ez amarka da, markadekin, hor baina 20 gehiago urte. Begira, goiko muturrean ibilita. Bueno, kosta egiten da, lixeritzea,
banderen leian ibili eta orain kanpoan geratzea, kanpoan edo koska bat erortzea. Hondarribiko herrian hartu orain 10 zale, auzo batetik bestera joan da, galdetu posik altzaude korrila egiten ari denarekin, eta 10etik 10 lagunek erantzungo dizute baietz. Posi daude. Baitu zer esan duen. Gero, Josebak, Amurarrizek, aukera izango du kalea hartzeko ere bai. Hondarribia behar duena, noski beste bezala, baina Hondarribiaren prestigioa duen Arraunek arte batek kontxarako saikatze estropada horretako langa pasatzen. Hori pasatzen. Pasa. Eta gero, aurten horrezko txandan ere ikusi izan dugu, bepan gehiagotan, Luze honetan, Getariak ez du handitu bere errenta. 5 segundurekin hasi du, ia 6, eta horrela helduko dira azken maniobran. 6 baborrak. Gutxiak eratu estadien oso ongi zabal. 15 eta 19, Ondarroarena 23 segundotan hobetu du Getaria. Hondarribiak 15 eta 26. Aratzori gabe, Lekitxarrak, ongi trabestuta. 15 eta 40, Ondarroak baino 3 gutxiago. San Juan. Borkatzerkizia gaur horrekalari. San Juanek kabok baino bat gehiago, 15 eta 50. Getaria maniobra egin eta 7 segundo. Maniobra egin ostean beste segundo bat bi gehiago. Joera horixe da azkeneko estropadetan. Getari eta Hondarribien artean. Hondarribiak aurretik hanka egin. Lehenbiziko luzean gidoia eutxi Getariak eta badiru diez hori ari da gertatzen. Buelta eman, poparean jarri eta beste puntu bat ematen du. Eskorragoa da. Beste grazia bat bizuela barruran. Bai. Eta noski, gaur bezala, kale aldetik, abantaila baldin badu, are eta gehiago. Oain, irutzen zait Hondarribia baborrera joango dala nabarmen, Bai. Konparaketa egiten badugu, Lekitxarra Ondarroren aurretik orain 4 segundo, San Juan Kaboren denboratan, eta gero Ares eta Kaiko. Guera pasaz oraindik, Getaria, 17. minutuan. Ara. Gogoratu, joan zen urtean Garaili izan zirela, 21 eta 19ko denbora erabili zuten, hori 4 segundo eta Ondarroari 10. Hondarribiare ari da, Atzerago ibili da Hondarribia. Bai. Atzerago ibili da. Hor dator. Irugarren kalean, orain biak. Aurrekaria bat! Era mabi, sortzira! Eta guan! Orkeragarri balio du, orain Getariarrak bezala, kontrario atzean ikustea. Hori mugitu ere egin gabe ikusi aurretik bi hiru traineru. Argi dago. Konfiantza ematen du horrek, keragarria. Eta hauretzat ikustea begira, gaur ere Hondarribiari 2 traineru. Kalea hobeagoa nahi duzuna, bai. Aurretik. Hor gaude aurretik. Konfidantza, aurretik eta traineru ondo da bitartean. Bolaretan gertatzen da, aurretik bai, da ikusi atzetik nola datorren kontrarioa. Droneak eskaintzen digun irudia ez du gezurrik esaten, oso aipagarria da diferentzia begira Lekitxarra non datorren eta Lekitxarraren atzetik beste 12 segundo atzerago Pasaitarra. Eta horrezko txandan, 2. txandan ere horixe ikusiko du. Ziurtasun oso. Marea biziak diferentzia handiak. Orain Arrosak. Gutzen zait merito handiko estropada egiten San Juan, Orain Kaboren aurretik jarri dira, Kaboren aurretik eta Ondarroa eta San Juanen artean 6 segundo daude.
Getariak diferentzia Ziabogan 6koa zuen, Hondarribiarekin kontuak hartuta, orain 8-9. Haizea ere gora, orain 9-10 kilometro, 8an ere ibili gara, txanda honetan. Miguel, eta gogora dezagun, biharko txandak zelkapen nagusiaren arabera, ezta? Hori da. Ez gaurkoaren arabera. Ez, hemendik aurrera denak. 14. jardunalditik aurrera, denak zelkapen nagusiarekin. Eta emakumena ere bai. Begira, Txepuzaren ondora nola doazen patroi denak. Ez da ja postu aldaketarik izango txanda honetan, tarteak oso aipagarria dira eta Getariak Hondarribiari 3 traineru, 9 segundo, Lekitxarra 28 San Juan 38. Ondarroa eta Lekitxarra, hau beti elkarri begira, Segundo bateko bueltan, zein nagusitzen den. Hor da Getaria. Oskarnetik, nabarmen. Handa Getaria! Ondarroari minutu erdi, Bai Getaria! Minutu erdi. 20-16, 29 segundo Antiguako Amari. 20-16 esperantzarentzat. Hor da Hondarribia, bai! Bigarren tokira 20-28, behin-behineko denbora dira, Jaun Andreok. Aruntza baita ere, atzeti datozen biontziak, bai Lekitxarra eta baita San Juan darren Erreka ere. Hemen Lekitxarra, bai Lekitxarra, Ondarroaren atzetik, segundo bat gehiago, 20-46. Eta orain Pasaido Nibaneko mutilak, hor da San Juan, bai! Gaboren atzetik, Aresen aurretik, ez da? Hori da, 21-0 bat. Erreferentzia beraz, Ohorezko txandakoentzat, Getariak markatu du, 20-16. Iragarkien ostean, Ohorezko txandan, sailkapeneko lau handiak, lehenkaletik Bermeo, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik denboraldiko erregea, Orillo, laugarren kaletik Zierbena. Agurterdi ikusentzuleok, Ondarroan gara, Ohorezko txandaren atarian, momentuz, hau da zailkapenak adirazten diguna. Denborarik onenak Getariak, bigarren txandako garaileak, 20-15. Bigarren Hondarribia, 12 segundo gehiago erabilita. Hirugarren Ondarroa, laugarren Lekitxarra, gero Kabo, San Juan, Ares eta Kaiku. Oazen protagoniste mila aurrera eritz. Una Xeizagirre, zorionak. Eskerrik asko eritz. Haze bolada duen esperantzak, estropadatik estropada ezin hobeto arraun eginez, gainera txandak irabazita. Ez dakit, esango diazu, gidatu duzun arrei trainerurik azkarrena den edo ez? Bai hori da, urte guztian ondo entrenatu deu da, gozakaiz ginauen, aurrengo estropetan ez ginen osatzen estropadar bat lau largo honak itia da, oen azkenengo 6 galizitik handa, bueltan da, oso ondo gabiltzaz da gozatzen ez. Gaur lau largo ikarriak inditugu da, oso ondo bueltatuz, uste diferentzi onak markatu ditugula. Unax, Ondarroaren kale berdinetik, gaur laugarrena badirudi ona dela, barkatu zuek erratu naiz. Aipatzen nuen, Jimenok, aipatu dugu korrontea. Korronteaz gain naizera aipatu diazu. Ikera garri zeon ez, kanpoka berez gure kala txartxio izan bertzu, baina aurreneko largoan ez dugu gehiagik galdu, uste gaina aurrena aiau gala zeagoa eta bueltakuan hori da, zure esatezuna ez, zeagoan ikera garri bialtzezun beste kaleta, ni uste hirugarren kaletik buelta hona izela da, hori, haize da korrinte ikarri bultatzezun, baina asmatu du bueltan da, bukaerako zulo hontan, minutu hontan, earketotzen gure kaletian. Iaz hemen egun historikoa, esperantzarena, ez dakitxa urten esperantza hori badagoen, ez bai, ze bulkada, ze bihozkada duzu? Hori hor gateko, historirako, bakigu ze gertau zan, ze torri zan, baina, gaur ikuste dune ez da bezer, maten du pixka jetxire indula aizia, eta, hemen lau jarra hundi daude, eta gaur ez da ikusten. Oso ondo, eginikoaz posik imaginatzen duen, naiz da agian banderarik ez, zorionak Unax. Bai, hori da, eskerrik asko.
Bueno, urtero zin da, ez? Batzutan ustegabekoa izaten da, baina Argi gaur, oso estropa ze ona egin postutan dute. bukatzen duen gaur, argi, Oso estropada ona egin du. Getariak Hondarribia sendo bati 12 segundo atera dizkio. Bueno, hemen aurkezpena Urdaiberi dagokionez, bada mugimendu bat, mugimendu garrantzitsuak hor, Kaion jarri du hanketik eta bueno, Bernardez ere bai, Bernardez jarraitzen du, Mikel. Eta espaldara bidali du Calleja. Bai, bueno, hori pasaren astean ikusi genuen, Bernardezek hortxe jarraitzen du, eta Kaion sartzen den bakoitzean, Alzamendik Perez, Portugues, eta gaur mainaz, tosta bat aurrera eramaten ditu. Larrinaga patroi, azken estropadan, zera joan zen, Gondra. Bueno, Donostiarrekin. 3 aldaketa, Igor Frances, Jose Leibar eta Xabat Olaetxea sartu dira, Loi arte berriro ere, estriborrera ekarri. Hori joan mugimendu asko. Asko gero xetuko ditu, baina nola baitere, begira, hanketik zabala jarri, Ander, eta baborrean, balau, haundi, sartu ditu, Salbaino Urreizti Egiazu eta Lizarralde. Salbainoren kokapena argipigarren tostan jarri dueta, eta bestea, oian gozategirentzat, beste aukera bat, 5. tosta estriborrean. Bueno, eta 4. kaletik, Zierbena. Zierbenan, Mikel, gaur Abel Vicente sartu du, 5. tostan. Ian ustre, ontzier dira, Bai, hori noiz, uste dut egin duela, Gartzia bakalari eta Gartzia 5. tostan. Ea ba. Bueno ba, diferentzia ikeragarria ikusi ditu, denboretan aurreko txandetan. Horien artean ere bai. Salbaino kontranketik, oker espanago aurreneko aldiz. Zierbenan ibilita da hor, kontxan gora bere izan dakoan Bermiotarrekin eta ezaltzan kontranketik. Bai, ez ezango nuke, zeraren garaian, Juan Zunzunegiren garaian. Bai, litekena da, Zierbenan bai. Baina hor nola baite ikusten da, Salbaino kontraneketik jarri duenean, hor indartsuenen edo astunen aldeko apustu bat egin duela gaur, Salbaino Urreizti Egiazu eta Lizarralde. Patio. 3 laugarren hori da. Eta Martxel Aldai, beste gizon indartsu baino erinagoa, espaldara eraman du, lehen biziko aldiz, esango nuke. Eta aurrekalari aldate, beraz, mugimendu oso esanguretsu. Eta Ibon aipatu behar, 4. kale horrek gaur funtzionatzen duela, eta gaur behintzat Zierbena duela, lehen eguerdian gure albisteetan entzun zaitugun bezala Zierbenarentzat estropada eremu atsegina da ondarruko hau. Ea gaurkoan ere lortzen duten galipuek hemen bandera astintzea. Bueno, Palmares aipatuta, hemen xelebrekeri bat gertatzen da. Ondarruko bandera asko, KE Ligako ontzien artean erabaki direla. Hor, demorarik honenak Getariarena da, 19 bat. ATT-koen artean marka Zierbenak lortua du, 19 eta 34. Eta Zierbenak hemen 2018, 2020 eta 2021 batean. 4 urtetan 3 aldiz irabazia du hemengo bandera. Eta aurreko txandetan esan dugu, baina esan dezagun. Gaur kriminala, tardarizo eragiteko modukoa, lehenbiziko kalea ari zait iruditzen, eskapurik ez du. Beitu Bermeo, 5 segunduko galerarekin. Begira, nola joan den nabarmen, Donostiarrak usten dion neurrian, 2. kalearen bila. Ondarrako, beste seme bat, Igo Larrinaga. Eta bizitza osoa herriko arraunek artean eman eta gero, begira, hori ora eta Bermeora. Hori da. Bueno, Zierbenak hori bat, Donostiarrari 2, Bermeori 5. Getariarekin konparaketa egiten badugu, Bermeo, Getaria baino segundo bat azkarrago. Begira, erritmotan, hoi baino biziago Orio, eta hoi baino lasaixiago Donostiarra, bai. Eta mazazpi paladan, eta Orio 19 paladan. Kontxara eramaten nau panorama honek, Itxasoaren zabaltasun horrek. Hori ikusi eta ontziako, eta bai. Hemen izan ere, 40 segundu jo, Mikel, barra libratu, eta Orzoa. Ondo handiak ere, bai. Bueno, Zierbenak hori bat, Donostiarra 3, Bermeo 5. Aldape, Apobrado Karamiaren, aritu zen aurrekalari lanetan, eta han, Zierbenak
azkarrago eman zituen. Zerak, ziabogak horiok baino. Gero denboretan eta ikusi genuen hori. Azkar nola esan dion, Engancho trabajo, sin golpe. Nola baitere esan nahian bezala jotzen ari ditu. Egi esan, horio, hoi baino, erritmo biziagoa. Biziago, bai. Hankeko aldaketa ere, bai? Baita. Un minuto, voy a concentraros en dos. Una, no subí. Dos, ahora, va. Zer den, Ander Zabala, prestatzaile fisikoa eta goi mailako arraunlaria olimpiareran, eta tostako arraunketan ere, zenbat tostatara egokitzen den, bai hanketi, aurrekalari, bakarrik ontzi erdian ez dugu ikusi. Esango nuke, ontzi erdiko bi tostetan bakarrik ez dugu. Bai. Puntako arraunlaria munduko txapendu izan zen, beste. Beira, lotuta aurrekalaria. Zierbena eta Orio eta Zierbena aurretik. Aitzea amarretik gora. Ea, ziaboan, batera sartuko dira. Getariak 4 eta 58 markatu du. Zierbena begira, Mikel, Zierbena pasa edo zuzentzen ari zaio kostatzen. Parean, iruditzen zaitor, irteeran. GPS-ak emango diola, hori bat. Eman dio segundo bat, baina maniobra ostean, bi, Oriok, bi Zierbena. Hor zerbait Zierbenak ez duela asmatu. Oriok 4 eta 51, Zierbenak 4 eta 52, Donostiarra 4 eta 55, Bermeok 4 eta 57, gero Getaria izango genuke 4 eta 58rekin. Orain, Oriok Zierbenari bat, Donostiarrari 3, Bermeori 5. Donostiarra hotxe, Bai. Oraindik, Donostiarra biziri dago. Bai. Olatu hartu dute gaina, maniobra eginda dida batean, Ai. Argi, azkarren orain Donostiarra dator, Bai. Irurak segundo batean. Azkarren orain Donostiarra. Bermeo 6. Begira. Norabidetan, Zierbena Orioren kalean. Begira, Donostiarra Urdaibairenean. Estriborrera erabat. Urdaibai ez beste trenerua kalez kanpo, Urdaibai bakarrik bere kalean. Donostiarra estropadaren buruan kokatu da Oriorekin. Zierbena segundo batera, Bermeo 6 aspira. Hau. Getaria Bermeoren atzetik lehoke, Gero Luzeonen amaieran egingo ditugu beste kontu batzuk. Orio eta Donostiarra. Txanda ikusi behar du, Bai, zugarri hona. Donostiarra bigarren kaletik ari da, Erasoan bigarren kaletik. Baina ia 0 kalera fonda, Mikel. Berez abiatu da hortik, orain, hori da, lehen kalearen ertzean etorri da estriborrera. Oriok 2 segundo aurkari lehenbiziko aldiz. Eta Bermeori 8. Oriok Getaria baino 11 segundo bizkorragoari da. Orioren erritmoarekin gaur harrituta. Bai. Eta 18 tarretik jetxe begira behia. Orain, Donostiarrak enfilazio horrekin metro oso onak egin ditu. Nahikoa da. Arkaiz Diaz kasu honetan, enfilazioa pixka bat aldatzea, olaturik ezan. Oraintxe bertan, Laura. Gero Oriotarren erritmoarekin ari gara, baina ikusi marko da horren kombinazioa neurriekin. Hori sekretua da. Bai, hori hau ez da ulki mugikorra. Orain begira, Orio bere kalean sartzen denean, pixkanaka, laskanok ere, zuzendu beharko du. Bai, Getariaren denboratan ari da Bermeo. Hemendik aurrera egin du egundoko lana Getariako esperantzak. Hori zainduko dugu. Oriok Zierbenari 11 bat, Donostiarrari 5, Getariari 10, Bermeori 11. Lehenbiziko kaletik, horratera dio bakarren bati. Resolonekin izpetut berbi guztan. Donostiarrari berroa da? Ikus dezagun. Miguel Mikel, gaur gutxitan bezala, lehenbiziko kale hau. Karra eta kriminala, Oso, danak ari dira sufritzen, danak. 2 segundora, Zierbena, Donostiarra 5,
Engancha, acaba, sigue. Tanque atrás. Tanque atrás. Sigue. Piztuta doa, piztuta doa Lazkano. Zierbenak badaki garra aukera izan dezakela. Hori eusten badio orain eta hirugarrenean aurkari gogorra, baina aukerak izan ditzake. Bermeo Getariaren denboratan 14 segundoko atzerapenarekin. Orio buruan, Zierbena bira, Donostiarra 7. Eta esan nuke, Orio eta Zierbenaren arteko diferentzia hau, 2 segundo horietatik biakia maniobran, bai. Nabarmena iruditu zait. Hiru segundo. Bueno, ematen du lan erditara horrela helduko direla, Horantxe, hogatu motorra. Lau segundurekin sartu da Orio, Maniobra egiten hasi dira, 4 segundoko errentarekin. Une batean olatu hartu du. 9:42 Oriorentzat. Raúl García. Zierbenari 9:46. Donostiarrari 9:50. Orantxe Bermeotarrak. Mikel, hau du 10, Getariak baino 2 gehiago, barka Ibon. Momentu hau du Oriok. 2 segundokin etorri da. Hauen 5. Olatua hartu du baliza hartzerako, sartzerako, eta orain ari dira jotzen. Gero, diferentzia honekin enletu ezkero, 4. luzean, kalea irabazteko, aukera izateko. Saiatuko dira horren bila, noski. Askotan, zenbait estropadek ematen dute aukera noiz jo erabakitzeko, ez da? Beste batzutan ez. Parea maldin bazoaz, baina? Batzutan plan bat prestatzen duzu entrenatzaileak, patroia tal, baina gero, olatuaren arabera egokitu beharra dago, estrategia hori aldatu. Donostiarra 3 traineruko atzerapenarekin, urrutitxo, eta orain Getari izango litzateke 4. baina koska handia dago, Donostiarra 10 segundora da, Getaria 18, Bermeo 22. Bermeo ia Hondarribiaren denboratan. Horentxe 37 paradan Orio. Arnaz hartzeare komeni da, tarteka. Bai, bueno. Bermeo, alduen egiten. Bai. Bueno, ala ere, Bermeotarrek Hondarribia baino 8 puntu gehiago dituzte zerkapenean, bihar ere normalean aurrezko txandan izango dugu. Eta une honetan Hondarribiaren aurretik da, Bai, 2 segundo. Orio eta Zierbenaren artean, 5 segundo badira, 5 segundo. Bai. Acaba! ¡Ya acaba! Ia bitreneru. ¡Corremos, pánico! Eta seinale ona Oriotarrentzat, 36 asentatuta. Eta ikusi da aurreko astebukaretan behintzat aldaketa izan duela. Bai. Azeleragailua zapaldu duenean, talde honek. Aurrekoetan amaieran zapaldu du, Zarautzen eta aurreko zein izan zen, Galizian Boiron, Donostiarrarekin segundo bat, azkenengo luzea, bueno, erakustaldia. Tírate sin pensar, mira la paralea. Horkaran berri entzuten duzu azpitik. Eta hauek nekatuta doazen bezala xe, nola espa, baita atzekoak ere, baina atzekoak ikusi eta bitreneru atzetik. Bermeo baino 4 bizkorrago ibili da Getaria. Aizea, Zer dena, hemendik antzematez. Hemen 10 markatzen digu, baina hor kanpo kaldean. ¡Entzun! ¡Ai! ¡Ai! ¡Ya acaba! Bueno, tarte egon kortu eginda. Orio eta Zierbenaren artean. 5 segundo. Zierbenarentzat bestetik, hau oso estropaderemu maitea da. Eta Zierbenak Donostiarrarekin duen lehian, ligako 2. postuari begira, 3 puntuko aldea dute Galipoek, gaurkoarekin, gutxienez bat. Laukarrena. Beitu, beste segundo bat Oriok Zierbenari. Niretzat Oriotarrentzat albiste on asko gaurko estropadan bat.
arranketa sentatuta mantentzen ari direla. Y esa. Cerrar todas las puertas. Vámonos, Urresti. Y esa. Y esa. Donostiarra urrutiago, 12 segundo. Minuto. Bat. Getaria eta Donostiarraren artean 8 segundo daude hiriburukoen alde. Lau. Adurtapia ere bigarren tosta horretan. Belaunariztikerekin batera sentatzen era. Pilen artean hor toki hartzen ari da. Postura palanca. Beitu aizea, Amairukoa. Engancho cabo. Zazpi segundo hori Ausierbenari. Ataque espalda. Hauxe da momentu kritikoa Galipoentzat. Vamos a la guerra solo, engancha y equipo. Engancha y el equipo. Dagoeneko irabazi dio kalea hori etortzeko. Eta gainera aurreko bi maniobretan ere ondo ibili da hori jo. Orain txampa, maniobra, txampa hon bat eta hartu aurretik. Hemen Donostia. Urtubia eta Luis González erritmo markatuz. Loiarte gaur estriborretik, horretik ere ikusi genuen pasaden astean. 14 segundora Donostiarra Bermeo 26ra, Getaria Bermeo baino 5 bizkorrago. Hor da hori. Azori gabe libratua. 14 eta 58 hori jo. Da besteak gurutzatzen. Zierbena, lehenbiziko baino behan, nire ustez. Zierbenak 15-0 ia 10 segundora, Donostiarra ez da partean, Donostiarra ez da 15 eta 12. Zierbenak Donostiarrari 5 segundo. Eta Bermeo... Oraintxe. Bermeo 15 eta 25 segundo bakarra Bermeo Hondarribiari. Erne, joan da Orio. Maniobra ostean 11 segundo. Oriok, Zierbenari 11 jaun Andreo. Donostiarra 15era, Bermeo 28ra. Akabo. Egin dute berriz ere miarreko Oriotan. Kalea hartzeko aukera, kalea irabazi dio. Eta akabo. Bai. Primeran ateratzaile jokaldia. Ez da sartu, Ez da sartu, beste kalera, baina horrek esan nahi du oso ondo ikusten duela ontzia Gorkaran berri, konfiantzaz doa zela. Ez zigotzeko, Zierbena eta Donostiarraren artean 5 segundo. Lehia hori ez da hori bakita. Behin baino gehiagotan esan digu, Dani Perezek, taldearen arazoa, estropada goraberatsuak egiten dituztela, goraberatsuegiak, eta gaur ere bai. Largo, atento estribor que entra, sigue en lo profundo, atento, cambia ahora, dale. Donostiarrak ere sarritu du bat, denek igo dute, 6 segundo, Zierbenak Donostiarrari, eta une honetan, Bermeo Hondarribiarekin lehian da, gaurko 5. posturako. 4. Getaria litzateke. Getaria Bermeo baino 6 askarrago doa, eta Bermeo eta Hondarribiaren artean, segundu bakarra, momentuz Bermeotaren alde. Egira, Aranberri eta Lazkano eta neurri batean, Diaz ere bai, estriborrera torrita, 2. kalean, esate baterako, Orio, 3. Zierbena, eta gero 5. bukatuko dut. Dale, Orio! Dale! Veneno, golpea! No subir! Beste garaipen bat Sakura, Igon. 12. izango du. Bai, eta gaur aldaketa asko eta esanguratsuak egin da, ipatu ditugu. Aukera hon bat gaur roian gozatek girentzat, beste bat. 3 minutos todavía, 3 minutos! ¡Ay! Acaba, que está duro. Eta errenta progresiboki zabaltzen joan da, eta irakurketa oso egokia berriro, estropada eremuaren baldintzak eta ikusita, erasoak ondo, ziabogak ere oso txukun. Mikel, normalen galderak zuk egiten dituz, baina pitzadurarik etzaio ikusten. Ez. Etzaio pitzadurarik ikusten. Ez. Hori honi. Ez. Eta aurkariei bai. Geixeago gutxixeago erakutsi dituzten. Bai, Zierbenak izaten ditu ahulaldi batzuk, batzutan bizkorregi hasi bezala eta gero 3. luzean ordaindu, maniobretan ere ez dauka fidagarritasun handi hori. Segundu pare bat galdu, bai, bi, baina lehendikan bi, gehi bi. Gehi bi, lau.
Donostiar ere poparean tiro bat bezala dabil, baina, Uste dut Donostiari begira eta Donostiarrak oso arriskutsua giro pixkatekin alegia, metro terdi markatzen badu argi. Bai. Nik ondoko itxaso pixka bat eta baldin badago, hauek eta getariarrak kontuan hartzeko aurkariak, Ibon. Nik lehen ere esan dizut, nik ez diotela esperantzari goitik, Orio alde batera utzi, eta gehiago delako. Joska bagorago dago, uda osoan ari da erakusten hori jo. Bermeo 33 segundoko galerarekin ari da orain, Hondarribia baino 2 bizkorrago, baina Getaria baino 7 motelago. Eta Zierbena ematen du orain berriro errekuperatu dela pixka bat, ez? Donostiarari beste segundu pare bat edo sartu dizkio. Orain txetenak baborrera, orain txeko. Irabazi bakarrak irabazten du, eta hori Orio da, demoraldi honetan nagusi. Zierbena Pulidorren lanak egiten, ez? Itxasoan, baina bigarren postu horretan, eta... Bueno, gaur ere puntu bat aterako dio, Donostiarra. Bai, hori da. Hori da. Bandera Aitzol! Ondarrutarra da horre. Aldaztri horretik, heldu, Aitzol. Erakustaldi latza berriz ere hori jo, Jaun Andreo. 12. garaipena, 15. jardunaldian. Bai Orio! 19 eta 59. Hor dator Zierbena. Bai! 20-0-0. Donostiarra, bai! 20-0-6, irugarren. Laugarrena Getaria, 20-15 denbora markatuta. Bermeo, Getariaren atzetik, Hondarribiaren aurretik. Bai orain Bermeotarrak. Bermeok 20-22, Hondarribiari 5 segundu pasatxo atera dizkio. Tira ba! Garaipena hori jorentzat, hemen lortutako laugarrena. Azkenengoa 2023an izan zen, orain laugarren aldiz nagusi Ondarroako banderan, palmareserako hori jotarrak. 19 eta 59, hori oren denbora. Zierbenak 20-0-0, 10 segundo azkenean, Donostiarari 17, 20-0-6. Getariari 26, 20-15, bigarren txandan garaili izan da Getaria. Bermeori, horrezko txandako azken aurkariari, 22 segundo, ia 23, 20 minutu eta 22, hori izan da Bermeotarren denbora. Ze diferentziak. Astindu latza aurkariei. Ze diferentziak aurre. Eta gaur ez du kalerik onena izan. Txarrena ere ez, kale politia esango dugu. Polita, bigarrena. Alegia aukeratzen hasita guztio bigarrena zerengo. Baina, Zierbenak ondoko kaletik eramandu honena. Merito ondikoa. 19 eta 59 Oriok, Zierbena 10-era, 17 Donostiarra, 4. Getaria 26-ra, 5. Urdaibai 32-ra, Hondarribia 29-ra, gero Ondarroa, Lekitxarra, Cabo da Cruz, San Juan, Ares eta Kaiku. Buruz dida batean esango nuke, demoraldi osoan Kaboren zaikatze onena izango. Maitzarik onena, bai. Bueno, horrek, bera, Mikel, datu horrexek esaten dugu gaur hemen gertatu denaren berri izate bat. Hori da. Bueno, posi da, Gorka Aranberri, aldamenean entrenatzaile jauna. Hori ez da ba, azarri izango. Komentario batzuk egiten hor, bere mutilekin. Ara, Ondarrutarra behaliko dute gaur, eritzen gana. Nik uste dut barruan zela, 2022an irabazutenean barruan zela, uste dut. Hau ere estropada gehienetan ari da raun egiten, San Nikolas ontzian. Hemen, zailkapena nola dagun, 176 puntu, zailkapen nagusian hori jok, 12 jardunaldi irabazita, Komentario asko, marka dala ez dala, bueno, Bermeo jarri zuen, 14koa, gainera banderekin. Bi falta. Bai, Zierbenak 147, Donostiarrak 143, gero Urdaibai 4.
jarraian Hondarribia, Getaria, Lekitxarra eta San Juan, azken lautokitan Ondarroa, Ares, Kaiku eta Cabo da Cruz. Nahi duzunean hitza eskatu eritz, orantxe bertan patroien zelkapenari begira, Aranberrirentzat 12 puntua Izagirrek 11, Xanet Jimeno 10, Amunarrizek 9. Amunarriz liderra da 122 punturekin, orduzue gaurko zelkapena, eta berehala zelkapen nagusi. Amunarritzen errenta oso ona da, CaixaBank sariari begira, Xanet Jimeno gaztea bigarren 111rekin, Gorka Aranberrik 109, Unase Izagirre 85, eta Egainak 82. Pozik da, Amunarriz. Bai, aurrera, Meritz. Gurekin baitugu, gaurko garaietako bat, Aitzolelu etxean gainera, ez dakit lehendabizi ze sentitzen du Ondarrutar honek etxeko bandera irabazita. Jo, azkanin hasian tentzinei asko ez. Ona urten gazen eta horren beste txalopata ikusi duenin. Ja esan, ostra, hau pasarautzen ikusten genuen horixotarrak, hemen Ondarrutar asko ikusten da isena askorek izan hemen, orduan disfrutati bakarreto gatesan gaur. Aitzol, eremu honetan denetarik ikusi dugu, aurten horiok ez du pitzadurarik, ez du auleziarik, gaur ere ez. Non dago sekretua? Non dago egiten ari zaretenaren gakoa? Jo, ez da ez, azkain Ondarruko kanporategun ATT altzen janetik, bauxe, 2017 liderak ez da irabazi, eta hori datu da enkidun da, nahi genuen ez, intenta gaur geu isati hori apurtzen genunak, eta samplea marra eguan, bostak eta berrota bingurunero, eta pentsan genuen igual hasi altzen altza, baina bentsat geuretan dago izanga gauztot harinenak, txartuz banabil, orduan tan dira bazi bizan. Ez da pitzadure eta kabuenero ez, bentsat etxen gazena disfrutaten ga, ikerreaz lehenok urti berak esan dago gana etxen, eta gero hori guretan ikusten da ez. Jente ona, ondo entrenata eta dale, ez dutu eta irabaztetu gaten da. Ikerra ipatu diazu, pertsonalki pentsatzen dute oso pozik izango zarela, ia deienetan arraun egiten bat zabiltza? Bai, egin izan, ni no propio izan da bentzan, erdixak erokatzen egontxa dela, eta azkain aukera gexo gara emoten eta etxen gazena bentzat. Alik eta hobetu etxen dugu, momentuz bandera gaz irabazten, hasi sartzen gazenin dan emongo, horren dudaik ez da, eta disfruta. Entrenatzaiek ez du aukerarik ematen, erlaxatzeko, gozea ere izugarria duzue, aukerrezpan abil 15-tik 12 garaipen, dagoeneko kontxari begira favorito nagusiak zarete, ez da hori nola ere ematen da? Bai, a ber, favoritu bai, eta hasieratik esan genuen ez, nahi genuela horraxe opta, aurtengo objetiutako eta kontxirela. Ba, bueno, estropa junbia ez, gaurre txintokara, enjou, lorturo irabazti, hona hause disfruta, eta bitxar arroztabe irabazte aurtengo. Gaurko afariero merinda zure kontu ez da? Bai, nahi bazu etorriko bat, ertegirero jungo afaltza nahi bazu. Azke zino jama, bueno, zutzako dana. Ibon ez dakik jungoren, ni jungo naiz. Ibon da Mikel agian ez, ni jungo naiz. Zorionak, Aitzol. Ezkarrik askorit. Aitzol, elu, gaurkoa, nire kontuak okerrezpa daude, demoraldiko 11garren estropa da du, Eta gaur 15garren jardunaldia. Bai. Ez da estatistika txarra, Mikel, Ez. Horrelako talde batean, Hor tosta oso garesti dago, Hortengo hori. Bai. Eta datornari begira ere, bai. Bai. Gaurko mugimenduak eta ikusita. Noski. Estropa da ederra, aitzakiari gabeko egin dute Iker Zabalaren mutilek, eta bueno, marka da gero, Ia 30 puntu bigarrenari, 29. Kera garria, Mikel. 29 puntu, hori jok zierbenari. Zalkapen nagusian 3. Donostiarra, 4. Bermeo eta Hondarribiaren artean, 5. artean, beste 9 puntu daude. Zalkapena ia erabat egonkortuta dago. Gero 8. San Juanek Ondarroari 11 puntu. Eta gero hori horren inguruan ematen duen sendotasun itxura iruditzen zait. Ligako historia hartu eta talde oso gutxik, Urdaibai, Hondarribiak bere garaian eta beste bakarren batek. Oso agintaldi zehatza. Hori oraindik urrutitxo daude eta haien minuturik onena eskainiko dizuegu bandera ematea zuzenean jarraitu aurretik. ¡Acaba! ¡Ey! ¡De esa! ¡Ya ha cogido la inercia! La siguiente ola para adentro. ¡Adrián! ¡Andrés! ¡Boyan!
Dale. Das. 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 Última hora y bien. Lea, vámonos. ¿Andes listos para cambiar? ¡Dale! ¡Va! ¡Bien! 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 ¡Bandera y sol! ¡Bandera y sol! ¡Sigue, sigue! ¡Sigue, sigue! 12 puntos. 12 banderas. ¡Sigue, sigue! ¡Sigue, sigue! ¡Sigue, sigue, Orión! ¡Orión, Esteban! ¡Fuera! ¡Dios! ¡Buena, chavales! ¡Dios! ¡Vamos! ¡Qué bueno! ¡Qué bueno! ¡Qué bueno! Amabigarren garaipena, Gaztañazpi jauna. Favorito garbiak dira, liga irabazia dute, orain marka hobetu ez hobetu, hor dago erronka, ezinezkoa ez da. Pontxa, Gazteekin lanean segitzko, bai, plantilla zabala ere badu. Donostiari begira, hortxe daude buru belarri eta gazteentzat ere. Bai, posa horrexek ematen du. Mikel ikusik aurre esate baterako konzategi bat, bere garaian Astigarrak irabazi zuenean edo, altxerritarrak, batez ere Mikel eta Nolari diren, Tapia bera, erabat, asentatzen. Zea gozateki eta Jon, elkarrekin, ikusten da, bueno, Adrian bera ere begira, Bueno, Lujan biok esan zuen, Juan Marik, aste honetan, fitxakeak bai, baina treneri baten ez dira lau edo bost joaten, Ez. Hora gero plantilla zabala baitauka. Oso zabala. Eta arrobikoak, astero esaten ari gara, jendeak esango du ea zer diogun, baina horrela da. Beste klubetakoekin konparaketa egiten badugu, koska bat gorago daude. Eta esperientzia aldetik ere bai, eta datorren urtean uste dut oraindik plantilla saiatuko da fitxaketaren bat ekartzen da sendotzen, eta etxeko bat gehiago sartu behar dutenez gainera, horrek oraindikan indar gehiago emango dio hori duen plantillari. Hor da Gorka Aranberri. Euskolabel elastikoarekin eta hori usteko inolako itxurarik gabe. 176 puntu. 29ko tartea bigarrena den Zierbenari. Gorka Aranberriren zenbakiak ere, Mikel. Bakarren batek, historiarako geratuko dira, urte luzetarako, Lehenengo ikusi behar duguna da, zenbat luzatzen duen bere patroi bilbidea Gorka Aranberri. Fizikoki oso ondo dago, asko zaintzen du bere burua, atleta bada, eta hortaz aparte, hor dago, dena kontrolatu beharreko guztia, eta muga berak markatuko du. Zorionak, hori! Hori jotarren garaipen haundila hemen Ondarroako 51. bandera izan da Zikautxo sari nagusia, Zikautxoko arduradunak, alkatea, alkortanderea eta denak hor Eta bikote, aipatu behar banderaren inguruan, Ondarroako Arraun elkartetik esan digutela ere, bandera hau oso ona dela, ondo josita dagoela eta kalitatezkoa dela. Horre zer esan nahi du, izkiak urrezkoa direla edo, urrezko ariarekin egitakoak edo. Hori nabarmendu nahi izan dute bai Ondarroko elkartetik. Horrelakoak ez direnean, esaten dugulako. Bakarren bat aurten bat. Hortik joango da, zuretzat izango da enbido bat. Bueno, hartuko diote, Bai. Demoraldian zehar banatzen direnak kontuan hartuta, hau onenen artean jarriko dugu, itxura gona du. Bandera ikusten ikutu ez dugu ikutu. Zer datorkidan gogoan, hemengo futbol taldea. Ondarrako aurreraren koloreak, garai batean 3. hitze honen da, etortze ginen ikustera eta. Gora Arraunak, zorionak! Orio Arraun elkarteari presidente jaunarekin egin ditut, bitz eta hori oso posik. Orain neskekin egingo dutela alegina datorren demoraldirako eta poliki eta... Udazkena mugitu izan zen gero hori. Bai. Demoraldi apartadoa.
hori jotarrentzat. Bueno, sortziak gain gainean ditugu, egun ederra gogoratu, Arraun Lagunakek gaur sinatu duela estropada baten faltan, aurtengo garaipena. Haundia benetan, haiek eman diguten erakustaldia, eta haundia hori jok orain erakutsi diguna. Bueno, norabideak ere listo daude, Ibon. Guazen errepasatzera. Lehenbiziko luzean, hau nabarmena, begira, Bermeok, ikusirik lehenbiziko kale horrek eskapurik etzula, nola baite, iesi. Hori kandela bezala zuzen joaten saiatu da, eta Zierbena ere bai. Bueno, pixka bat tira du, Zierbena tira du, Begira hor, olaturen bat hartu du, begira Donostiarra nola etorri den, hor segundu batera etorri da, eta norabide aldatu behar izan duenen, joan zaizke, hori eta Zierbenak martxa egin dute. Bermeo Zabal berriro ere. Donostiarra, zuzen, hori aurretik, Zabal atera da, gero behar bada eraman egin du, begira hor korriente handia izango zen. Hor ere behitu Zierbena nola eraman duen. Orio baino gehiago. Bai, eta hor pare bat segundu galdu ditu. Bai, Orio baino gehiago. Begira, Zabalatera urdei bai, eta gero denak baborrera. Guztiak oso Zabalatera. Hor korronte handiak ibiliko ziren gaur. Karagarriak. Eta gero bukeran, Saturra. Bueno, metrorik, begira Bermeo zemat metro gehiago egin dituen, Horentxe 45 metro gehiago, Orio baino. Zate baterako. Bueno, Eritz, agurraren garaiare heldu da. Alaxe da, bagoaz Ondarroetik, beste ikuskizun eder bat ikusita gaurkoan ez dugu sorpresarik izan. Ohitua gare, ez da gaizki ohituak edo zer estropada eremu honetara, baina gaurkoan nagusiek nagusitasunez jarraitzen dute. Aipatu behar bihar Getariara joango garela, bertan emakumezkoen Euskotren Liga amaitu egingo da, eta ondoren Kontxa eta playoffetara bidera begira jarriko dira traineruak Euskotren Ligan esateko, erabakitzeke geratzen den gauza bakarra, zuzenean nor jeitsiko den, momentuz Donostiarrak 4 puntuko aldea Ondarre biarikiko. Besterik ez, bikote, bihar Getarian ikusiko dugu elkar, espero dugu bertan ere estropada izugarriak ikustea, bihar arte. Ederki, esti pixka bat hartu, Eritz, ez tarri hori nahiko urratu alduzu. Limoiarekin ona. Saiatuko gara, abeslariak antzera. Hori da. Bueno, Ibon, egun ederra berriz ere hemen Ondarro aldean, emakumeetan, dotore, txapeldun jadanik lanak dotore bikain eginda Arraun Lagunak, eta gizonezkoetan hori oren enegarren erakustaldia. Uste dut ikusle neutroarentzat urtea, ikusgarria ez doala, alternantziarik ez dagoelako, zorionak, horiotarrei, goraipatu ditugu, baina gaur bereziki Arraun Lagunaki iruditzen zait azpimarra egiteko moduko zera dela, eguna dela, bandera irabazi dutelako eta liga irabazi dutelako eta Aina Perezek izan dugun bezala. Askotan lan hori ez da ikusten eta gaur bada eguna, bihar jasoko dute koroa eta bar, jabetzan, gainera, Mikel, baina batez ere Arraun Lagunak zoriontzen. Ederki, bihar gogoratu, Getarian izango dugula leia, badut gogoa, Ibon, Getariako estropada hori ikusteko, eta ea etxekoa nola moldatzen diren, eta, gero Galiziara joan etorri azkar bat, eta Kontxa hortxe dugu ate joka. Argi bihar, gaur Marea bizitan izan gara, bihar ere bai, eta bihar markatzen du batetik bestera, 12 aldean, Marea aldaketarekin, gaur baino ekarri aldi, gogor eta biziagoa markatzen. Eta trabeskako estropada eremua, eta... Oso marinela, ura ere, eta kanporantze olatuak hartzen, baborrankatik eta bar, eta ziaboa oso zaila, kanpoko hori, errepumpa handia, 5. zeran, hemen eremu guztiak dute mamia, eta biharkoak ere bai, eta Getariara gustora joango gara noski. Bueno, babagoaz, eskerrik asko, gurekin izan zareten guztioi, itzordu badakizue, bihar Getaria aldean, 5 minutu lehenago, 11 eta 10 aldera, bihar badakizue, sari banaketa eta pixka luzatuko delako Euskotren Ligaren amaierakin. Bihar arte beraz, gora trainero estropadak, eta ondo bizi!